Bueno, gaur hemen bekean aurkeztu dugu kontzientziazio kanpaina bat. Guztiona dena, guztion artean zaindu behar dugula gogorarazteko. Mezu desberdinak zabalduko doguz kontzientziazio kanpaina honetan. Lehena izango da, hau bezalako naturguneak eta aisialdirako erabiltzen ditugun guneak denon artean zaindu eta errespetatu behar ditugula. Bigarrena izango da, kerik gabeko espazioak baita ere errespetatu behar ditugula. Hirugarrena, txakurren jabeentzako mezua izango da, haien gorotzak batu ditzaten, ez dezaten eremu publikoa zikintzeko. Eta laugarrena izango da, hiri altzariak eta espazio publikoa denon artean zaindu behar dugula. Herria gure etxea da, eta gure etxea zaintzen dugun bezala, dan hori dagokigu zaintzea. Esan beharra dago be, kanpaina hauek herritarrek eskatu digutela kanpaina hauek martxan jartzea. Aurrekontu parte hartzaileetan askotan atera diren gaiak dira. Beraz, mezua luzatzen dizuegu elkar zaintzeko, bai udaletik eta baita ere herritar askoren ahotik.